bizi gozatu honetarik egiten dugu, Miluzen. Bueno, publikoa, entzun, etorkizuneko kazetariak eta aurkezleak eta eman ditugu, Lehioko ikus-entzunezko fakultatetik. Hau bazuek. Bueno, bertatik bertara gauzak aldatzen direlako, Zalantzari gabe, baina argi izan, EITB-en denontzako lekua dagoela, oso ondo! Emozioek batzen gaituzte, benetan, Bai, Peru, esan moduz? Ondo. Bueno, hoi berretik gure nebarrebak, 6. saioa, eta 1.025 euro. Bai, oso ondo dugu hau, Bai. Lehian jarraitzeko gogoaz, suposatzen dut. Zakua mila. Ondo, zakuaren bila, oso ondo, ongietorri. Zakuaren bila eta oso gertu, Maita Ainoa. Larraul Azpeiti konexion eta Mairi aurpegia ere aldatu zaio zaku. Batera geratu ginelako. Ondo dakigu orain Lautadan mendialdean zein dagoen. Final oso nahi ginda, Zakulakoa, batera geratu ginen. Ia 5.000 euroko zakua eraman da, momentuz ia 217 euro badituzu, Gaur. Zuek ere zakuaren bila, noski? Noski. Plan berririk otu zaigu? Zaten zenuten, ez dakik diruarekin zer egin? Zakuedak egunin igual. Vale, gero pentsatuko duzue. Normalan izaten dira ideia gehiago dirua baino. Orduan, zuek aurrena dirua bermatu eta gerokoak. Pausuz pausu, hauek familian bidai egingo dute. Ze programa familiarra den. Bingen baialen ongietorri. Nebarrebak bebai. Bueno, asko gustatzen zain niri hola nebarrebak eta satozin. Horrek erakusten duelako, oso rollona dagoela etxien bebai. Bingen, ezagutu zenuten aurreko Miluze? Bai, oinan, horren dara urte batzuk. Aritu gara zenbatzen? Asko, batzuk, Zena bat, eta geixeago, eta... Eta zelan animatu zarete, Maialen, barriro etortzen? Barriro, esperientzia barriro bizitzera eta jolastera. Aurrekoan, 5 saiotan aritu ziren, 880 euro irabazi. A ber. Mantentzen dituzue euro batzuk oraindik ere edo denak? Eske, hori atzalde baten. Bai, ez da, erretaia segitu da. Azuta matxu, ja. Ondo, Maialen Larrialdetan zabiltzela lanien? Gurutzetan. Handi nator. Handik zatoz. Txalo gara bat, Maialen, txalo! Benetan, zelan egiten duzuen eta eskerrik asko, zuei ongietorri, bikote. Bingen, zu zertan? Biki bikaria naiz, ni irakasli. Fizikata kimika. Txalo gara Hemen txalo, jotzen diogu. Bingen Breaking Bad ikusten. Bagoitza berea. Eta denok elkartuta, Miluzen, astera goaz! Oso ondo! Bueno, Laizzer Tolosan ibiliko gara. Kalian gora, kalian bera. Inauteritan. Geuzek. Tolosako erreki ez zelan da? Horia. Ibaia. Bueno, Bai. errekite Ibaia sinonimo ez da? Txikiagoa bat, edo? Ez dakit? Esango nuke? Bueno, Sinonimo edala. Erreki Ibaia ez. erreka txikiagoa. Errega Eta txikia. gero Ibaia. Eta gero itxasoa. Oso, ondo. Eta gero Miluze. Nik erreki berbi erabiltza duten lez, Ibairik ez, bani eta danak igualak. Claro. Maie Peru, Ibaiekin errekekin ez dakit Maierik aldetu beharko. Egingo dugu jolas, nor du Maira? Venga, jarraian ikusiko dituzuen Ibai hauek zein probintzietan jaiotzen diren asmatu beharko duzue. Sorte hon, guazten denbora. Irati. Nafarroa. Ega. Araba. Osondo. Peru. Urola. Gipuzkoa. Latxa. Lapurdi. Lagrabe. Zuberoa. Lauribar. Zuberoa. Haupa. Lagrabe. Nafarroa bera. Hau, Ibaiak nabigatzea. Oso dotore, denak primeran osatuta. Latxa Lapurdin ezpeletan jaiota, Ega Araban, Urola Gipuzkoan, Irati Nafarroan, Iratiko Oianean bertan, eta horrek ematen dio izena, Lagrabe Nafarroa berean, eta Lauribar Zuberoan Altzikin jaiota. Ibaietik datoz, begira, ze Maria, 60 puntu! Begira nabil txartelei eta sorpresatxo bat eukiku, seguru Maientzat. Bai, hemen. Aurreratu barik, Nik, nor du Maira? Ni. Hartuleko Maiei. Bueno, bestak beste, esango dugulako, elekin hasten diren herriekin egingo dugu begira. Herriak probintzietan jarri beharko ditugu, bera bada, eletik hasten den herri baten partaide da begiren nabil, da gian sorpresa eman izango dugu. Guazen neskak denpora. Larraul. Gipuzkoa. Larraine. Lapurdi. Lantaron. Aukeratu?
Lantaron. Araba. Haupa, Inoa. Laukiz. Bizkaia. Ondo. Larresoro. Nafarroa. Larraga. Bai, Inoa. Nafarroa. Ibai. Larraine. Zuberoa. Haupa, Larresoro. Lapurdi. Haupa! Wow! Herritik bertatik abiatuta, oso ondo, Iniot, Larraul, Iniot. Tolosaldean, jate jatorra, Larraulen. Larraine, Zuberoan, Laukiz, Bizkaian, Larragan, Nafarroan, Larresoro, Lapurdin, eta Lantaron, Araban, eta Larrauldik bueltan, 60 puntu zuentzat ere. Bingen Maialen noiz etorri zarie? Dan asmatzen dabiltzen nien bestiek. Bai, Beste bai. beste egin beharko dugu. Ja, Bingen ez Maialen nordu Maira. Neu. Hartu leku ebingo Bai. mesedez. Hiriburuekin egingo dugu. Jolas, Maialen, hauetako kontzeptu batzuk, hauetako gauza batzuk hiriburuetan egongo dira, Euskal hiriburuetan. Ondo baitu, Bingen, errazena edo zein dan azteko? Bai. Venga, guazen, sorte don, denpora. Txantrea. Iruñean. Osondo, Txagorritxu. Gasteizen. osondo. Arriaga. Bilbon. Bale, Ulia. Donostian. Judu Hilerria. Baionan. haupa? Eta Uhaitzandi. Maule Lestaran. Haupa! Egun aproposean etorri dira, eta eurak ere, apropos, mentzio berezia, aipamen berezia Bingen, ze ondo ahoskatuta, ahoz gora, horrelako lehiakideak onak, Uhaitzandi, Maule Leistarreko ibaia da, Ulia, Donostia inguratzen duen mendietako bat, Judu Hilerria Baionan, eta Europako bigarren handiena da gainera, Txantrea Iruñeko auzo mitikoa, Arriaga, Bilboko antzoki zaharren ederrena, ederra. polita, eta Txagorritxu, Gasteizko ospitalea, zoragarri, 60 puntu zuek ere. Zemat gozatzen duten ganorazko Bai, lehiakidekin. bai. Ea, ganoraz... Eginot, egunero zio zerre. Bai. Eginot, egunero du ganoraren bat, Bai, bai, baina bai. orain ja, dan Ja, asmatzen gaur- du nien zederra. Gaur ganora besterik ez daukagu. Jarrai dezagun ganoraz. Bai? Bai. Bai eta Peru? Isil-isilik, Maili. Garri hartu lekua. Bai, ja, elkarrez dautzen dugu, bak, egun ordoan nora. Nork egin behar duen zer. Ea, lau kontzeptuak asmatzen ditugu. Denbora. Marrazen, hasiko gara. Zuaitza. Izarra. Segi hor, Peru, segi. Aizerrota. Bikain. Oso ondo. Motorra. Igeria. Ura eran. Motorra. Venga, hor gauz. Ez dakit. Non ari da, Peru? Uretan. Uretak motorra. Vale. Bai, Maili. Dantza. Hor. Bai. Dantza. Bai, Maili. Hip-hopa. Bai! Zugea. Hegazkina. Denak batera. Zer hori. Zugandilla. Ondo zaditz, bai, hartu lekue. Nahiko lan, ornitorri. Nahiko lan. Ez da erraza, denetik duelako. Izan daiteke hegazkin bat, animali bat, denetik. Bide batez, barkamena Euskal Herriko hip-hop komunitateari, nola ez. Baina asmatu dute. Bai, hola, hip-hopa, oso ondo. 60 puntu, hau pasuen. Maili eta Ainoa, eta leku hartuko du Ainoak. Perez bagara, oso ondo, isilik, bera ere imintzioka, eta marrazten, bereziki trebe, aurreko amaintzat. Ea gaur, nola moldatzen garen, hortxe kontzeptuak, erne, demora. Imintzioka hasita, bai? Ilea. Azala. Larrua azala kaspa. Vale? Ondo, Abioia, egan. Parakaidasa. Bai. Paratxuta, oso ondo. eta marrazten orain.
Lehenbizikoa. Tanta. Euria. Iturria. Emaria. Ura. Bero. Asko urasko. Zaparra da. Ondo zabiltzainoa, segi marresten. Zaparra da ekaitza. Elurra. Ez, begiratu hor, Tazkabarra. begiratu hor. Mendiak zeuden. Iturria. Zer Bai? Hori. Urmaela ez, badakitzer da, baina ez da ditzen ateatzen, alda bainoa. Azken bat, bizkor. Jauregia, animali bat, ez, torrea, dorrea, kollara zenizeroa. Hartu lepainoa, mesedez. Denpora gari geratu gara. Koliseo bat, Erroma be, mapatxu bat. Eta, bestea? Etorri zaizu? Ez. Urjauzia. Ba, ez da Bai, nori. katarata. Ez da, nori. Bueno. Orduan ez errez, lasai. Bi, neskako zonde 40 puntu. Egia da, Erromako koliseoari zenizero ere esaten zaiola. Ez da egia. Ez que esan dezu ondo marrazten duna, eta ja pixkat... Kao, koliseo bat da, diseinatu zuenari ere ez zioten esan, 5 segundotan, Bizkor. Bingen eta Maialen, ez dakit galai hartan, etorri zinetenean alegia, nor aritzen zen imintzioka? Neue bai. Maialen, eta mantenduko ditugu rolak. Bai. Zora garria, hartu lekua ba. Baina arrezkero pilatutako eskarmentu guztia eta martxan jarrita gainera. A ver, ia. Anai arrebak lanean, ea lau kontzeptuak asmatzen ditugun, bai? Denbora. Korrikan, batidora bat, dateko sumoa, pajita, bai, marakak. Ez? Marakak, koktela. Bai. Bai, Bingen. Kalejiri, Vale. dantzan. Ea marrazen. Bai, txasontzi bat, zer hori, lasai. tenis, futbol zelai bat. Bai. Bai. Eta azkena? Denpori dau, Maialen? Txasontzi bat, komune, ez, argazki makini. Argazki makina, ez, botoia. Ez, ondo zabil. Fokoa, Ez. argazkia. Bai. Vale, Ze estres ez dagoen lekotik. Irudipena daukat Bingen, oso ondo pasako dugula elkarrekin. Polita gainera, abia puntua marrazkia beti da, itxasontzia. Badezu, itxasontzia, eta gerokoak. Laure, bikain, 80 puntu. Zora harri. Vale, markagailu gortxe, iaia berdinduta, ia hitz eskutuan zer gertatzen den. Mai Peru zauen txanda, hitz eskuturako, nor duen? Ni. Peru, Maira eta ia Maik. Hitz asko, asmatzen dituen, guazten denpora. Osonoa, Gerusa. gutxiago, Ez dakit. arnastu, Oxigena. ikasteko, Maia. Erroan dago, hitza. Bai, irulegi, Eskua. zer da, Aurkikuntza. Zer da biz dira? bai. zerua, Odeiak. ontzia, Abioia. gora, Espaziontzia. lekua, Unibertsoan. gutxiago, Ez dakit. paso. Esan duzu espazioa, Mai. Espazioa. Espazio ontzia eta espazioa bakarrik behar genuen. Ia ito gara, eskerrak oksigenoa pilatu dugun. 20 puntu! No. Ai, Ainoa, zauen txanda, hitz eskuturako, nor joango da Maira? Hartu leku Mai, mesedez. Eta ia lagunen arteko konexio bikaina martxan jartzen dugun, guazten denpora. Janaria, Edaria, prestatu, kozinatu, etxean, vitroceramika, gela, sugaldea, Osondo. zaldiak, behorrak, kirola, hipika, Osondo. paso. Margotu, marraztu, hormetan, pintorea, spray, grafitia, Osondo. tortilla, patata, Vale.
Unibertsitatea? Karrera. Bukaeran? Horla. Ospakizuna? Graduazioa. Wow. Ondo. Patata? Tortilla. Azala? Errefuxa. Kendu? Pelabatarsa. Hartu lekue, zuritu, osondo. Gan. Zuritu ere esan izan bazen dute, errekorra litzateke akaso, eh? 5 erantzun dituztelako, momentu, 1 puntu, bikote! Zer lana, eh? Zar, ondo, tita, oso ondo, neskak, ia bestarrun beste egiten dugu. Ja, ba. Hitz eskutua, badue, bingen, eta, bueno, garrantzitsue hitzak banaka. Vale. Erruek eta esan barik, sinonimok erabili barik, bingen, sorte don, denpora. Diru? Billetea. Asko? Aberatza. Pertsona? Diruduna. Diru geixei? Bitz. Erregea. Paso, bakatu. Suabea? Gogorra. Bai, sinonimoa da. Bakatu. Loreak? Ieta. Bota? Hemen, Helen. Bota, zerbait? Paso. Hautza? Aspiradora. Asko? Desertuan. Paso. Beroa? Hotza. Vale. Barazkia? Bainak. Bai, pistan gertakoak ulertzeko loretatik hautsa polena. Vale. Ez terreza lehenengo aldizen, eh? Baina, hotza, sartu da, sikiera, berotu bera, 20 puntu, ondo! Ia marka gailuak nola dauden, metrikoaren berben aurretik. 140 puntu, Eibarren. Larraul Azpeitian, 200 puntu, 160 Portugaleten. Osondo. Batriboren berbatoz. Mai Peru, zauekin hasi. Mai erantzuten lehena, eta lehenengo taula, guk prest. Denpora. Totela, zaraitzun. Tartaia. Ataskatu. Trenkatu. Totela, zaraitzun. Tartaia. Ataskatu. Butxatu. Bekozkoa, erronkarin. Garramura. Bai? Totela, zaraitzun. Tartaia. Ataskatu. Butxatu. Bekozkoa, erronkarin. Peinua. Aitzakia. Desenkusa. Aragikeria, lizunkeria, Gernikan. Garramura. Akordatu, konturatu, Bermeon. Trenkatu. Totela, zaraitzun. Tartaia. Ataskatu. Butxatu. Bekozkoa, erronkarin. Peinua. Aitzakia. Dekora, akordatu, osando maili. Eskaten zuelako ez da, akordatu, trenkatu, baina dekora zen. Alere, errebotean beste 3 eman da 30 puntu. Eta bigarren tabla bihatzeko beneskak, prest? Bai, zeulena erantzuten. Guazen, bigarren tabla, denpora. Emeki, geldiro. Zarga. Emeki, geldiro. Baratxe. Uraren sakonera, lekeition. Zingo. Sasia, laharra, erronkarin. Zarga. Saltxeroa, lotxagabea. Xauxuna. Barraskiloa, Azpeitian. Marrakurriloa. Odolgabea, Arratian. Zanbakoa. Eta agurra, Olesa. Eta emeki, baina taula guztia beste behin 100 puntu! ona! Hirugarren tabla dator. Eutsi beharko. Bingen, erantzuteko prest? Chupau. Guazen. Txupau, Hirugarren tabla denpora. Zurbildu. Beluritu. Mendia, aezkoan. Makurra. Zurbildu. Beluritu. Mendia, aezkoan. Oiana. Aberaztu, ustarrotzen. Tustatu. Zurbildu. Beluritu. Mendia, aezkoan. Oiana. Aberaztu, ustarrotzen. Tustatu. Zurbildu. Beluritu.
Mendia eskoan. Oiana. Aberaztu, ustarratzen. Altarak bildu. Mai, Zurbildu. Peluritu. Mendia eskoan. Oiana. Aberaztu, ustarratzen. Dundu. Usteldu, erronkarin. eta aberazteko ez da bide txarra, dundu ondo erantzun da, beste 3rekin 30 puntu gehiago. Markagailuak, nola geratu zizkigun ikusiko dugu. 140 puntu Eibarren Maiek eta Peruk, Mai Ainhoa erakustaldi 360 puntu, Bingen Maialen 160 puntu. Mai eta Peru, gure anai arrebak, 6. saioa gaur, 1.035 euro bildu dituzte. Eta bukatu da zuen bidea, baina sekulako lana egin da, edo Mai? Bai, poz-poz inoia. Poz-poz izoazte Peru ere bai? Bai, placer bat. Poz-poz izoazte Habanara? Ez dut ustelduko garenik, baina Bueno, zingo dugu. laguntzen du. Bai. 1.035 euroko oinarriarekin, Bai, zoragarri, gustora aritu zarete? Bai, Oso gustora. Ezta? Zemi luze tradeak izan zarien. Oso. Esango dugu, 23 urte maiezuk, 19 Peru, zuk, eta Badago zenbat erantzun etorkizuna, zoragarri, bai. Zamarra daukat, zamarra Zerra, daukat. Barkatu, bukatzeko, unkituko naiz pixka bat, ezagutu zaitu zedanetik, Eibar politagoa da. Mila esker. Eskerrik asko, bibate! Mai eta Peru, azte gilbidea egin duten, gilbidea osatu duten, besteak beste, lanak ondo hasi zituztelako. Bai. Garrantzitsua lanak ondo hastea, Bai, eta Durangoko eraikuntza enpresa honetan hala hasi dituzte, begira ze ohar topatu dugun, honela dio. Aste artean, lanak hasiko dira, atzeko fatxatik. Bueno, behin hasita, ezkerrekoak edo eskumakoak alde batera utzi eta hasi atzeko fatxetatik, bertatik hasi dira eraikuntza enpresa da, fatxada edo izango da tartean, baina ere erabaki dute, aurrena, atzeko fatxak. Iragana barkatu erreparatuko dugu pixka bat, eta gerokoak. Oso polita, ondo, Endikari eskerrak, noski, txalo bero bat, endikari. Opa. Merezi du. ondo. Atzeko fatxak, Atzeko fatxak. kontuz horrekase bai. Bigarren fasera sailkatuta, bueno, Mai Ainhoa ja veteranoen leku hartuta. Ondo, neskak? Bai, Ondo, erakustaldia, eman duzue, lehenengo fase horretan, eta Bingen Maialen ja gatzen eginda. Bai. Aurrera egin. Bai. Erto, Zoragarri. Basterotik, azteko prest, bitaldiek, ederto. Eta ea berriz ere lanak ondo azten ditugun, atzeko fatxatik ez, definiziotatik. Kaso honetan, ea puntua bileza ditugun. Bio prest? Demora. Gaupasa egiten duena. Gautxoria. Gautxoria, oso ondo. Filmetan, estena batzuk girotzeko azaltzen den pertsona, Estra. oso ondo. Itxasontzi bateko agintari gorena. Kapitaina. Bikain, zure arrebarentzat zure amaren anaia? Habe, osartzen dena, osaba, bikain. Agintea uztea. Dimisioa. Dimisioa. Autobusetan lotarako erabiltzen den tapakia. Manta. K bat du hor, lotarako. Lotarako erabiltzen den tabakia. Lotarako erabiltzen dena. Eta K dauka. Burkoa. Ez? Zakua. Gelen arteko igaro bide luzea. Korridorea. Oso ondo, korrika dabilenak izaten ez duena. Denbora. Edo, Pazientzia. ez, denbora edo, Pausa. hor sartzeko. Tempoa. Bota. Taupada ez. Astia! Astibarik, Astirik ez. astibarik. Astirik ez, baina 6 asumatuta 60 puntu, bai, oso ondo neskak. Bingen eta Maialen. Beste hain beste? Bai. Edo gehiago agian? Bai. Ahizta? Ainhoa ere oso ondo aritu da horretan. Bai. Bingenekin hasita, ados. Demora. Marea biziekin itsasoa horrela jartzen da. Bota Bingen. Itsasoa. Marea biziak eta... Bingen. Jartzen da. Hortzaude Bingen. Bravo. Bravo edo? Arro. Arro. Pertsona arroak sobera izaten duena. Oso arroa bazara, soberan daukazu. Potea. Potea, bueno... Segi. Zerraksua dauka, Sekulako, ustea, claro. azalean gertatzen den tolesa. Pasinatzen dut. Azalean, horrela tolestura bat. Ai, Tipula, egurtxia. Bingen?
Esan zerbait? Ez dakit esan. Asko izaten dira, zartutakoan eta... Zimurra. Zimurra, hori bai. Barkatzen ez duena. Eta zimurra egartzen ditu. Ideia, ez. Adina! Bueno, hau izan da bigarren fasera ongietorria. Hori da. Hau izan da ongietorri bero bat, Bingen Maialen bigarren fasera. Kontzentra. Ez dau punturik. Bueno. Markagailuak ere hori dio. Hemen badaukagu puntu gehiago. Bai. Zuen arti manatzeko de bai. Eroglifiko eta tos. Neskak. 3 eroglifiko zauentzat. Azteko prest? Bai. Guazen. Denpora. Katuak esan dit. Mi... Bai. Murrea. Maurrea. Miau. Ni bada. Bai. Bale. Ni baderantzunaren zatu. Oso ondo. Ni urrearen zeinu kimikoa hau. Miau. Esan dit katuak. Bai. Mi aurrea esango balizu, kezkatu. Katuak hori izana. Ez alde, mi afinatu egin duzu, Mi, ez? Bai. Bai, ez da? Zu bai, ez? Beti. Ondo. Ba batetik bat. Katozale? Bai, gustatzen ezkit. Ez daukat bat ere? Ez dut nahi, akaso, baina... Ondo. Ba, hortxe gabiltza, elkar ezagutzen. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Nork hartu du erabaki hori? Parixariak. Senariak. Bale? Senatariak. Hori bai. Oso ondo. Parisen gelde, baina Sena ibaiaren atzetik ibili garalako agertu da askotan. Sena ibaia eta ahariak. Oso ondo. Bai. Senatariak. Ahoz gora pentsatze duten lehiakideak gustoko ditugu. Parisariak, bota. Gero, Sena. 3. eroglifikoa neskak, denpora. Zulo barrura sartu da. Bai. Artraka. Ez, jolas... Inglesez. Argeima. Arplay... Ez. Zulo Zer da? barrura sartu da. Kamioi bada. Zer da? Arkarra. Barrura sartu da. Armi arma. Jostailu bat. Arra, toi, jostailuari. Jesus. Charlesek. Arra, toi, Jesus. Zulo barrura sartu da arratoia. Zesan nahi du horrek, bai? Ni zehatzagoen milen. Bai, Eta traktore bat ikusiet eta... Baina, jostailu bat zan. Ez naiz jun jostan. Toi. Gu beto ibili gara zu baino. Jolasean oso ondo, 60 puntu. Bai. Bikain. Armi arma. Aitzakirizkez, Erogli hori. Erogli hori, Nola ba? mesedez. Eroglio zorrozten hasi delako. Bai, ondo. Labanak. Bingen Maialen, eroglifikoak eta? Etxetik eta bai, eta... Ba, etxetik bai. Bai. Baina hemen, a ber. David Sofan, barreka, hau bai asmatu. Pijaman, claro. Beste gauza bat. Ia metik, bertatik. Bale, sorte don. Lehenengoa, denpora. Masajea behar dut. Horropela. Bale, zelan... Horrokupa. Horrez. Bale. Baina, zelan irakurriko dugu? Opel, izpiluan. Lepo. Ez? Lope. Masaje hartu behar dut? Izpilua lopea. Epela. Opel. Izpiluan agertzen danin alderantziz irakurri behar dugu. Opel lepo. Lepo an. Etzan hor an. Zan. Lepoan hartu behar da, masajea. Bai, saiak eranen ostean buruan ere beharko duzu, Masajetxo bat. Bai. Ia ba. Benga bigarrena, badator, denpora. Labestomorroak daude. Solairuan. Ba, bai. Sola, iruan. Iru bat, oso ondo. Hau bai ebingen. Hau gerrezetan. Bai. Hau zuzenean. Bai. Gane, asmatuta baireto. Hau bai. Ez ezan kontrakorik, Oso ondo. Ia irugarrena. Bai ala bai, guazen denpora. Eguzki sisteman dago. Urano. Oso ondo. Oso ondo. Ura, goizen eta Cervantesek, kastoreaz, espainolez hitz egiten du? No, urano, oso ondo. Ebingen, eskerrak arrebali, Como dina. Baina oso ondo, Eta beharko dugu denon laguntza orain. Anai, arreba, izeba, osaba denak batuta, esaldi bihurriei aurre egiteko. Oso bizi aritzen direlako bereziki, Maita Ainoa. Ondo be bai, Zalapartatxu, baina fin, aldi berean. Eba, ozen denok, indarrak batuta, badator lehenbizikoa, denbora. Herrian. Euskal Herrian. Ego Euskal Herrian. Ego Euskal Herrian. Igartzen, presentzia. Begiek. Belarriek. Belarriek. Bere presentzia Ego igartzen. Euskal Herrian, belarriek. Ez. Ere. Bai, ez, dute.
Bere presentzia. Igartzen. Begiek ordea bai. Begiek bai ordea. Ez. Begiek bai. Begiek ordea. Ez. Bai ordea begiek. Bai! Bale! Bai! Oso ondo. Okerra, esaten hasi nahi zelen, nahiko zalapartatxuta hainoak. Bueno, ontaz ari nintzen, Hasi nahi esan ezu, nahiko ondo, eta bueno, zalapartatxu bai. Bai, hori bai. Eta ondore bai. Ondore bai. Sartu delako, esaldia osatu dugu. Ea bokalak, az dadila festa. Debora. Ez da hi. Eza erre, Errugbiak. Errugiko. Zaleak. Zaleek. Zelaiak. Zelaiko. Zelaiko. Epa, Rugbiko zelaiko. errugbian trabatu gara. Txeratu gara. Lasai. Bai, inarrak berrezuratu ditugu. Lasai seguro, bai? Bai, nire buruarekin ere. Lasai. Lasai, Antxon animo. Hau antolatuko dugu. Bai ala bai. Denbora. Arantzazuko. Euskara. Euskara Batuaren. Sorrera. Hartan. Bai? Hautsak hartu zituen Arantzazuko biltzarrean. Arantzazuko biltzarrean. Bale! Oso ondo. Zalantzak, lista oso ezberdinak direlako, arrasto ezberdinak dira, baina... Venga, asmatuko dugu laugarra. Zalantzak argitzeko, bokalak. Ados? Hau bai. Demora. Leioak. Leioak. Eta. Leioak. Lehiak. Atxeta gero beste bokal bat. Leioak eta leoiak. Badute. Baina ez da. Erraz jakiten non. Jakiten? Non. Non, bai. Bale! Iru, oso ondo, 80. Neskak, Hego Euskal Herrian belarriek ez dute bere presentzia igartzen, bai ordea begiek, Euskara Batuaren sorrera hartan hautsak arrotuz dituen Arantzazuko biltzarrean, leioak eta leoiak badute, baina ez da erreza jakiten non, zer da? Bai. Atxe. Komaina, Jokoan ikusten zagon? Bai! Oso ondo! Hego Euskal Herrian ez duen zuten ikusi bai bikain, errugbian, zelaiko ateek eta itxurori zutela. Bale, oso ondo. Komo dinan eskak, puntu zaparra de bai bikain. Bingen Maialen? A ver. Ia. Etxean eta? Ondo. Arrebarekin hobeto. Bai? Orain arrebarekin hobeto. Ba, indarra batuta. Bai. Ba, oso ondo. Zora garri. Bat hona bizikoa? Denbora. Bada Ez? Itxurarik. Beraren gandik. Entzun, ez? Ez, bada espada. Ez? Urrun. Gaizto itxurarik. Ez? Jarri. Ez? Ez, hori da? Ez jarri bada espada? Ez du gaizto itxurarik. Gaizto itxurarik? Beraren gandik. Ez du gaizto itxurarik? Baina... Urrun beraren gandik. Beraren gandik urrun bada. Bale, segundu batera geratu gara. Gaizto itxurarik, baina... Beraren gandik urrun bada espada. Oso ondo, bale. No, ez da asera txarra izan. Ea bokalekin zer moduz modatzen garen. Denbora. Martinek, Martuteneko, kartzelatik, irteten, lortu zuten, bi lagunek bere barrenean sartuta. Ez. Bere barruan zutela. Barruan? Bere barruan? Bere barruan? Izkutatuta. Jode, sarri eta... Vale. Bai, eskutatuta. Jode. Ea biak ere ritmo berean, joaten zareten. Leoia eta leia, atxe, ez dakigu, baina izkutatu eta eskutatu be, askotan, eskutatu da. Eskutatu. Vale. Sondo. Hirugarrena, antola dezagun, bai? Bai. Demora. Etxeko lanetan? Ez. Alexa bat, ez, laguntza propioa zuten. Laguntzen? Ez. Badira. Ez. Bat. Horietako... Propioa. Izen. Izen propioa. Propioa. Dutenak. Dutenak. Etxe lanetan. Ez, izen propioak dutenak. Badira. Ere badira. Ere badira. Hau bai. Izenen bat irakurri dugu be bai, oso pista hona dana. Bale, pistakaz geratu? Alexa, bai. Puntuek ez momentuz. Bokalak. Bat osatu behar dugu. Bai. Eta hau da gainera. Bazen, demora.
Gaur. Eta beste bigo, gal? Gari, gair. Ez da gari, ez da garu, ez da garo, ez da gare. Gar. Gero. Ez gald. Gara. Gara, eta beste gal bat? Garau. Gara, ez garai. Garai. Garai Batean. Pasatako. Ez pa. Pasatutako. Ez pa. Zuma, pisutsuak. Garai batean pisutsuak. Bale, punturik ez. Komodina jokoan. Bingen Maialen da galdera egin behar dugu. Zeri buruz ari gara? Espetxea. Espetxea ikus dezagun. Baflea! Claro, izkutatuta. Bere barruan izkutatuta, Alexa hoietako bat da. Garai baten pisutsuak eta handiak ziren, gaur egun edozein lekutara eraman ditzakezu. Baina urrun, abonusatagatik. Dinot. Hori. Dinogu, ondartzan eta bereziki eta... Bueno, komodinek ez. Baina puntutxo batzuk, bai. Beste aldean gehiago, Mailik eta Inoak, 210 puntuta komodina. Bingenek eta Maialenek 60 puntu. Bueno, 60 puntu, baina... Arrantzarako prest kainaberiatara, ia puntuak hiltza ditugun, sokatirera goaz. Bingen Maialen, zaubekin hasi. Komodinik ez, atxeden hartzeko. Azteko prest? Bai. Guazen denpora. Noren bizitza kontatzen du Handia filmak? Altzoko handiarena. Osondo. Maia Ainoa. Guazen denpora. Europako zein herrialdetan da abizen ohikoena Johansen? Alemania. Suedia. Ze taldetako bateria jolea da Lander Zalakain? Bulego. Belako. Ze koloretakoak dira pilota partidetan gorrien kontrarioak? Urdinak. Osondo. Ez belakoa. Lander Zalakain, belakoko bateri jolea, hori da. Los Arrabera. Hirugarrenean. Zuzen erantzun geratu da denbora. Puntu batzu dauzkazue. Lehen baino gehiago Bingen Maialen eutxi hoiei. Animo. Guazen bikote denpora. Zerk ematen zion indarra Popeye marinelari? Espinakek. Osondo. Ziazarbek. Osondo. Baita ere. Neskak denpora. Zein da Tibeten dagoen 8.000ko bakarra? Paso. Xixapagma. Ze ordu da puntuak jotzeko ordu laurden falta bada? Orden gutxi. Osondo. Orden gutxi ez, 90 segundo gutxi, oraindik ere minutu terdi sokatira egiteko Bingen Maialen. Animo. Guazen bikote denpora. Kanta herrikoiaren arabera zenbat atxo hil ziren atzo? 14. 10. Zeintzen zatzaizkit polizia linguistikoaren bikotea barre librea saioan? Gazaola eta... Natzaio. Zein hegaztirekin egiten da salda ona? Oiazkoa. Bai. Olioa. Bai. Ondo? Salda hartu, demora geratu da. Maia Ainoa, aurretik, nabarmen, komoina ere hor dago, Ez punturi galdu alperrik. Maia Ainoa seguntzan da? Denpora. Bakarkako zenbatgarren lana argitaratu du Ines Osinaga musikariak? Enda bizikoa. Osondo. Bingen Maialen, denpora. Ze filmekin egin zen ezagun Audrey Tautou, aktore frantziarra? Ameli. Osondo. Maia Ainoa, zeuen txanda, denpora. Nork asmatu zuen penizilina? Leminek. Oso ondo. Bikote denpora, zer futbol taldek galdu zuen 4-1 Xabier Leteren gizon arruntaren koplak abestian? Atletik. Realak, nola deitzen zaio hiri arabiarretako azoka estaliari? Medina. Zokoa, ze hizkuntzatan du jatorria geto hitzak? Arabiera. Italiera, kanta herrikoiaren arabera non daude aita semeak? Tabernan. Osondo? Hori bai. Baina Realak 4-1 galdu zuen atzo. Horixe da. Ondo. Bueno, oso ondo ere ez. Puntu mordo bat bidali dugu bestadera. Maia Ainoa, 39 segundu sokatira osatzeko. Komodina daukazu, Guazen bikote denpora, zein da Euskal Herriko irrati libre eta komunitarioen sarea? Komodina. Arrosa sarea. Oso ondo. Eta sare modura balio du. Komodinak ere, oso ondo, erabili dugu. Eta orain, bereik ere berdinduta daude komodin kontutan, eutxi puntu iberaz, Bingen Maialen, denpora, ze lurraldetan dago zokoa? Lapurdin. Oso ondo. Ondo, minutu erdia, erabat iraulita soka momentu honetan, baina komodinek ez dagoia. Maia Ainoa, bizkorreta zuzen.
Neskak denpora. Zein txirrindularitza proba entzutetxu egin zen lehen aldiz 1903an? Turra. Osondo, Frantziako turra. Guazen bikote, Minken Maialen denpora, zer da film bateko elkarrizketak idazten dituenaren ofizioa? Gidoilaria. Oso ondo. Ondo, gidoia labur, geratzen ari zaigu, soka bai behintzat. Meritzi segundo, Maia Ainoa. Maia Ainoa, denpora, ze estilotakoa da Gasteizko katedral zaharra? Gotikoa. Oso ondo, gotikoa. Bikote, denpora, ze motatako gizartea islatzen du neskamearen ipuinak? Satirrakala. Distopia bat, ze gozo tipiko jaten da Gabonetan postre gisa? Turroia. Bale. Gozo. Oraintxe geratu gara punturik gabe. 6 segundo. Maia Ainoa, puntuak euro bilakatuko dira. Era zeutxi. Neskak denpora, zein herrialderen protektoratua izan zen Katar, Alemania. 1952 Alemania. urte arte. Alemania. Britainia handia. Ea hiru aldiz esan da. Ondo, saiakera eskertu da. Maik eta Ainoak 252 puntu. Mingenek eta Maialenek 15. Bueno, aldean abarmena zan be, bai, Bai. komodoinik barik eta hori dana. Hau guztia entrenatzeko, Mingen Maialen. Hori da. Eta ze boi ongi etorri emoteko gure aldetik. Ze placer, barrio zuek azegoti, hau Bravo. pazuek. Eta beste behin, Maia Ainoa eta Mai, Larraula Azpeiti konexioak, fruituak eman ditu. Eta zale miziko aldia, gainera 255 punturekin sailkatu gara finalera. 462 euro irabazi ditugu. Eta hasi ja asmo berri eta buelta batzuk ematen. Momentuz, zakuan diru gehiago ere badaukagu. 5.500 eta 74 euro. Aupa! Sari bikaina izango litzateke. Maia Ainoa zuen moduko miluze trebientzat. Ia lortzen dugun. Bero egon da gaur be bai giroa, gure plato honetan. Animalien sexualitateari buruz, galdetuko dizuegu. Ui. Oso polita da, lehioako ikusentzunezkoek barre egiten dute. Adin hori eta. Zakuaren bilagoaz. Neskak, gaurko eremuak. Asexuala, hermafrodita, bisexuala. Aipatuko dizkizu egun, 7 espeziak dagokien lekuan kokatu beharko dituzue. Asexualak, hermafroditak edo bisexualak diren, adierazi beharko duzue. Bai? Bisigua esate baterako. Asexuala da, hermafrodita da edo bisexuala da. A ver, asexuala osasenak, igual reproduzituko gai. Nik ingo nuke, hermafrodita badazkigunak hermafrodita dira. Nik asexuala esan. Asexuala, nire asexuala. Izkira, urrengoa, badator. Izkira, lagustinok dela baina txikia. Bisigua, bisexuala. Bai, edo asexuala. Asexuala. Bota. Barraskile ba. Hermafrodita, ez? Hermafrodita. Barea? Bariare hermafrodita. Baita, bai, lehenguzo. Linkia itxasizarra. Asexuala. Orka. Bisexuala. Bai. Bisexuala. Bonoboa. Venga. Gaina irudek igual do. Nire ustez, igual, izkir. Asexuala zen. Vale. Bonoboa zer da? Bonoboa. Hermafrodita nuke esango. Ez dakit, me suena a uretako zer. Nik bisexuala zen nuke. Venga, posgarren. Oso ondo. Oso ondo aukerak. Asexuala, hermafrodita, bisexuala. Ez egu oso argi gelditu
Oitako batzuk nola dian, baina, bueno. Asexuala, asexuala. Ja. Bisexuala, bisexuala. Ja. Hermafrodita, bueno, guk. Genero bat emon, eta gero beste bat ere, har dezakena. Hau guztia, noski, eratuta dagoelako. Vale? Barraskiloa hermafrodita da? Eta barea? Osan da. Azeparea, espermatozoideak zein obuluak sortzen ditu barraskilo bakoitzak, erantzeko hori bai, estalketa behar dute, eta barea lehenbizikoz arra izaten da, eta ondoren M bilakatu. Ondo da. Itxasizar bat daukagu hor. Linkia itxasizarra. Asexuala da? Oso ondo. Eta ugaltzen da besoak zatituz edo galduz. Claro, bixo guazta. Sori baldin bada, logika. Orka. Bisexuala. Bai? Oso ondo. Trukakia daukagu. Orka, sexu jarduna oso garrantzitsua da, orkentzat, eta bi sexuetako kideekin aritzen dira. Gehiago da, elkarri plazerra ematea oso aintzat hartzen dute. Ja, baina bakarra mutziako. Izan orka, bera. Eski, arrautzekin baldin bada ordu. Tatuajerako. Hori. Eta asexuala. Osa, asexuala baldin bada. Pues bisigua aldatzea. Vale, noa. Vale. Bisigua... Erabili egingo dugu, trukaia? Erabili egingo du. Erabili egingo dugu. Bisigua bisexuala pasatuko du. Bisigua, asexualetik, bisexualera Bai. pasatuko dugu alde derra, bisiguarentzat. Ez dakit behar zen Beste nahiko. saltxa bat. Aldatu, egin dugu? Bale, aldaketa egin dugu. Bisexualak, geratzen zaizkigu, hemen, oso ondo. Bueno, zalantza eduki dugu, bonoboa agertu danien, tximino mota bata. Ara. Ah, vale. Bueno, Bai, bai. horro utziko da. Bai. Bonoboa, bisexuala da. Oso ondo. Gain, sexua guztia edo zer konpontzeko erabiltzen dute tximino espezie hauek. Ez izan bonobo. Irakurri nuenik, bonoboek emiek, euren artien, bueno, bai, Bai. une oro, Bai, ez da? daudela bake soziala izateko, une oro dabiltzala euren artien. Bueno, izan bonobo orduan, tartekaz. Ondo, bai. Izkira eta bisigua ditugu, bisigua aldatu dugu, trukaki erabili dugu, 5.574 euro. Bisigua, bisexuala. Epa! Epa! Bisigua, hermafrodita, izkira bebai, hermafrodita. Tira, ez dugu zagurik lortu, baina maia inoa, pilatutako diru kopurua ugaldu da, nola bai? 472 euro dagoeneko baditugulako. Oso noneskak segi horretan, Ikain! Etxeko guzti eskerrik asko reboti erren, jarrai ezela jolazak, agur!